begirezak, begiak zabal-zabalik. Miguel Strogoff emirraren tronuaren parean eduki zuten, terrazaren oinetan, eskuak loturik. Haren ama, hainbeste tortura fisiko eta moralek aspiratua, azkenik, lurrera eroria zen, begiratzera ausartu gabe, entzutera ere ausartu gabe. Ikustera etorriaiz, Errusiarren espioi hori, ikusiek ba azkeneko aldiz. Berehala, argitasunerako betiko itxita geratuko itxukire begiak. Ez zen eriotz izango, itxutasuna baizik, Miguel Strogoffen kondenazioa. Ikusmena galtzea, eriotza bera baino izugarriagoa behar bada. Itxutu egin behar zuten gisajo hura. Alata guztiz, emirrak ezarritako zigorra entzun zuelarik, Miguel Strogoff ez zen kikildu. Zorreta gor geratu zen, begi handiak zabalik, bere bizitza osoa azken begirada batera bildu nahi izan balu bezala. Alferrik zen gizon ankerraiei erreguk astea, eta esen duina gainera. Burutik pasatu ere ez. Pentsamendura bere egitekoa etorri zitzaion, erremediorik gabe utz egina. Ama etorri zitzaion, eta Nadia. Ez bat eta ez bestea berriz ikusiko ez zitunak. Baina ez zuen utzi bere bateria azaleratzen sentitzen zuen zirrara hori. Gero, asegabeko mendeku baten sentimenduak hartu zuen goitik behera. Iban Ogarefen gana itzuli egin zen. Iban, esan zuen mehatxuka, Iban traidorea, nire begien azken mehatxua iretzat izango dek. Iban Ogarefek sorbalda jaso zituen. Baina noker zegoen Miguel Strogoff. Bere begiak ez zitzezkion betiko itzaliko Iban Ogarefi begira zegoela. Marfa Strogoff zutitu zelan haren aurrean. Ama, oio gintzun, bai, zuretzat nire azken begira da, eta ez madarikatu horrentzat. Geldi zeite sortze nire aurrean, ikus dezadala oraindik zure aurpegi maitea, zure begire itxi daitezela nire begiak. Siberiar zaharra hurbildu zen, deus esan gabe. Bota hemendik andre hori, agindu zuen Iban Ogarefek. Bi soldaduk bultzatu eta Marfa Strogoffek atzera egin zuen, baina zutik iraun zuen, bere semearen gandik hurbil. Horreroa agertu da. Aldi hontan sable biluzia darama eskuan, eta sable gori-guri hura ikatzu zaintxuak erretzen diren zutontzitik hartu berria du. Ohitura tatariarrari jarraituz, itxutu behar dute Miguel Strogoff. Galda-galdan dagoen sable bat begien aurrean pausatuz. Miguel Strogoff ez da saiatu kontra egiten. Bere amak baizik ez du begietan, eta erentzio egiten du begiradaz. Haren bizitza osoa dago azken ikuskari honetan. Marfa Strogoffek, begiak izen irekiagoak, besoak haren gana luzatuak, zo egiten dio. Sablearen xafla goria Miguel Strogoffen begien aurrean pasatzen da. Etxipenezko garrasi bat. Marfa zaharra lurrera erori da korderik gabe. Miguel Strogoff itxu dago.